Gaurkoan, Tolosako Beotibar frontoira etorri gara, Jokin Antuna handia elkarrizketatzera. Denon hauetan dagoen pelotariari, lauterdiko finalaren nondik nolako galdetuko dizkoigu. Baita, hasteke dagoen binakako txapelketaren aurreikuspen txiki bat. Satoz gurekin! Bertatik eta bertarako. Bueno, haupa Jokin, lehenik eta ben, dane bezala, mila esker elkarrizketa onartu izena eta guretzako ratutxo bat dedikau izena, eta dano itxeotzeuen lehenengo galdera berdina. Zer iritzeukezu gurea bezalako proiektu baten inguruan? Bueno, esango nuke proiektu oso ona dela, gehien bat Euskal Kirola azken finean Euskal Kirola nabarmentzeulako, eta bueno, gutzako azkenean garrantzitsu da, ez? Hemen bizitzean kirol bada, gure kasun pelota, eta beti nahi izate du, ez? Pixkat, guandiken gehiago zabaltzea edo, azken finean gaina gaurreun beste kirolak hartzeuen indarrakin, pelota potentziatzeare bai, eta bueno, gaina denak euskeraz eta oso politia. Kuriosia eman nuen, erabiltzo zuzuk adibidez Instagram, TikTok, Twitter, ero... Ez dauzket, esan sare sozialak ez dauzket. Konfinamendu garaien inun, nire sare soziala Instagrama, baina esan denbo desente galtzen nun, eta 10 eguneako itxi inun, ez? Eta bueno, batzutan bai egoten ez buru bueltaka ez, baina igual leukiko launek datena daukelako, eta askotan elkartzega eta beak olako gozetan itxeken daude ez, baina bueno, ez tetin nuaingoz eta jaztetin guztetu uste. Oso ondo. Eta nire parterik ikusle moduen eta pelota zale moduen eskerrak eman nizkizunez beste eguneko final horri eskaintxagatik, zuri eta eskurdiai eta azkenengo urte hauetan oparitu dizkizugun final guzti hauegatik eta beste partidu guztiak. Eta ni galdetu nahi nizun ea nola bizi izan zenuen finala, ze asko diote, azken urteetako lauterdiko final honena izan zela. Finala oso iruditzen zait ez dut ikusinik berriz goandiken, baina barrune bai neuken sensazioa zen oso final gogorra zela, tanto bakoitzaiteko lan handien behar zela eta hasieratik bukaera arte asko sufritutako finala, ez? Baina bueno, baita ere final bat non bakizu bukaera arte aukerakin iriste bazea, seinale dalako zure ondo aizeala, lan handien aizeala eta bueno, pena aukinun, ez? Ez irabazte final bat 28 bat galtzen zuen, guri buelta esinte ematen duzu beti daukazu pena hori gertu zaude txapeletik. Eta azkenen aukera egitezu bueltatzen gehiago, ez? Baina, bueno, bestaldeare bai eukitut finalak non oso justu batik irabazieten. Eta, bueno, oitazetzea goatzen, baina hankan lurren euki behar eta baloratu indako dena. Eta ez dakit jakingo duzun, baina final horretan 10 berdinketa egon ziren, hori baloratzeko da, Bai, ez nekin esakto datoi, eta, bueno, zaila da final bat hain berdindu izatea eta oso pozik baita. Finalera heldu bai, baina ibilbide luzea, ez? Eta, Peioren kontrako partidua gogorra izan zen, eta, orain horrela hotzean ikusita, nola baloratuko zenuke azken lauterdiko 7 finaletara heltzea? Orain hotzean ikusita? Lan horren atzen azken finean lan handia dago eta suerte pixka bate bai, minik ez hartzea, momentu klabetan minik ez hartzea, ondo iristea, eta bueno, marka hori hor dago ez, baina bueno, guain arte horre iristeko ondo itena da, gehien bat zentratzen ere lanen, gauzek ondo iten zentratzea, eta bueno, nik uste gola seitzu balin bat aukera gehiago ukiko jutela, eta bueno, marka horiek hauetzen juta ukikotela. Oine finala ongare aipatu dugu, finalian famatu egin zen, final hondiaren argazki famatu hori zure eskuana ez, non ikuste zen erabat odolbilduakin eta holan, garantzitsuna zelan zaz fizikoki, esku zela zabiz, orain binakako txapelketara begira batik bat? Bueno, ondo, fizikoki eta lehenengo pare bat honetan nekauta, baina bueno, ondo torri zitzete lehenko astea rekuperatzeko, eta eskuntzako ere bai ez, eskuk finalen paliza handi hartu zuen, esan behin ez nun bukatu eskue hain txikituta, eta lehenko astea lasai ez, gaina masajek eta zintzien hartu, baina bueno, aste honetan berriz pixka masajek hartzen, eskue bere honea etorrianen odolbildu guztie juntzaitenen, posible izan den masajetxo batzuk hartzen astea, eta guain lasai ez, urrengo pausua izango frontoia etorri, pixkanaka berriz eskuk iten hasi, eta eskue bere honea etortzearen partiotan hasi ez, eta guain hori esan dizutena, urrengo pausua pixkanaka frontoien astea. Oine, binakako txapelketa aztear dar, Tolosa bera izango zu bizkarzain, oindikan ez tozuki aukerarik entrenatzeko berakin, baina zer sentsazio utzi dizu beraren aukeraketa horrek? Nik uste txapelketa hona ikia da keula. Nik uste naiz bate askoz jokatu, askoz hautze gehala.
kluben askotan txikitatik urte desente batea, kontrare askotan jokatzen genuen, eta bueno, bion ezaguarrengatik nik uste bikote ona dakeula, bikote sendoa, beste aurkari batzun kontra tokatuko zaigu sufritzeare, baina guk azkenen bikote bakoitzek bere ezaguarri dauzke eta potentziotza saiatu behar dut, eta elkarrekin hitzen, elkarren ezaguarri zen dien argi euki eta parti guztietan dena eman, ez? Eta bueno, partiduz partiu jugo gara dena ematea. Hori ziur, dena emango dezutela. Gainera, espero dugu binakako aurtengo txapelketan maila handia egotea, eta guk galdetu nahi genizun, zer espero den Altunaz, zer espero den Tolosa Altuna binakakoaz, eta zein da helburua edo nondi doa txapelketa hau? Helburua guain behintzat, guain dauketen helburua lan azkarren rekuperatzea, ez? Baina gero, azken finen txapelketa honetan ikasitena da, momentu eraguztitako bizitzetxezu, batzutan mine dauzkezu, beste batzutan joko puntu honen ez zaude, aldiz gero igual 2 jornadatan oso ondo sentitzezea, eta nire ustez importantea da, lehenengo bueltan puntutxo batzuk ateatzen jutea, ez? Ze kolan atzen gehatzea batzea oso zaila da, eta saiatu puntu batzuk ateatzen, lasaitasun pixkat hartzeko, eta beti esatez behin 10. jornadatik aurre ikustea, ez? Bikote bakoitzak noa daken optatzea, eta guain behintzat importante izango da pixkanaka puntu batzuk ateatzen jutea, eta ea lortze duen. Eta puntu horiek ateratzeko bikoteen bat indartsu ikusten duzu, puntua hori ateratzea zail? Bai, zaila eukiko du, bikote asko daude oso onak, eta esango nuke denan kontra zaila izango ala, ez? Baina nik uste baita ere bikote askon kontra borrokatzea dakeula, eta guk gure jokoitxo bat nik uste puntuk irabaztea ere bakeula, eta helburu izango esan detena, partiduz partiu kompetitiboa izan, saiatu partiu guztitan horre hoten, azken finean hor bazabiltz, aurretiko atzetik zoazen nahiko pehauta, goita beti eukitzetxo aukerak itxiko, eta saiatu favoritona dinan kontrare bai borrokatzen da, eta eta gainera aurten, hain kompetitiboa izate horren altxorra edo da, azken belaunaldiak, ez? Oso belaunaldi onak datoz, ikusten zen, lehengo pelotari batzuk, Irujo, Laizola hauek alde batera egin zutela, eta Altuna, Laso, eta hemen datoz ez, belaunaldi berriak. Nola izan da trantsizio hori, eta nola ikusi duzu pelota mundu hau? Guain pelota ondo ikustet ez, baina ni egizan privilegiatu sentitzen nahi, ze lehengo garaiko pelotarikin koizitzea eukiet, ze oso gazte debutatu duen 18 urtekin, eta behaien kontra jokatzeko aukera eukitez. Eta hori bai da, rekuerdo bat, oroitzapen bat beti emango dena, ze poz handi emate dit, ez? Horien kontra jokatzea, eta ikustea ze mailatako pelotari zien. Eta guain aldiz ja gure generazioko gehiago gaude, batzuk daude 31-32 urteko, baina gehiago ja desente gaude 24, 25, 26, 28, eta hor gabiz gerran ez da, eta nire ustez maila politia dago eta gaur egun behintzat pelota osasuntxu dago. Oin bustitzia eskatuko gotzu, ze pelotari belaunaldikin geratuko zitzen? Iraganeko Xala, Irujo, Abel, Bengoatxeakin edo egungo Altuna, Laso, Ezkurdia, Zabaleta? Esago nuke nik txikitatik gaina asko bizitzu nuen behaien belaunaldi eta pelota asko gustatzen ziteiten, baina gaina behaiek zeukan mailakin ikaragarri gozatzen nuen, ez? Nire ustez gure momentu honezko maila behaien belaunaldine bai ondo ibiliko ginen, eta behak guren gabe ondo ibiliko ziela. Azken finean, ikusi bestek ez da behaien markak, behaiek lortu zuen gauzek, aparte behaiek eman duen jokue, eta zenbat jende biltzen frontoien dare. Nik uste alde hortatik inmiri gehien amateitena da, behaiek bai harrapatu zuela garai on bate bai, non ekonomikok ire bai, gizarten dare egoera ona zeon, frontoien beti jende asko ibiltze zen, diru asko jokate zen, guk alde hortatik egun puntualetan bai, baina ez da erresa partio hondik behar die frontoien bai jendea ibiltzeko, ez? Eta horrek bai ematei pixkat inbiri behaien belaunalditik, baina nire esan dut nik horien kontra jokatzeko aukera eukit eta ikasi ire asko inet horiekin, eta netzako oso belaunaldi berez izan behaiena bai. Oin pelotan momentu oparoa aipatu du, baina oin iraganera ingo salto, zehazki nola zizitzen bakigu familia beti frontoiarekin erlazionatuta eukizula, nola gogoratzen dituzu frontoian, mamizketako frontoian lehen pilotak adaiek? Goatzen naiz ibiltzen itzela eskolatan lehenengo, eta gero ja gure herrie bitan banatuta da, ez papelera banatze herri, eta gero ja gure klubeko frontoien, kaleko frontoien,
Eta 5 urtean euskela, hoxe entrenadorek ikusten ziten, erabat frontoien ibiltzen ditzela, eta esan ziten Xaltonek, hasi nahi nun, ez? Entrenamentutan eta hoi. Eta oroitzapen oso politia euskez, zegoatzen naiz nire adinekokin entrenamentu bukatzen ikun, da gero igual zarrabok ibiltzen ziren, etxeaz nun nahi jun izaten, eta behakin asko ibilita, eta esan eharki guatzen ez momentu hori denataz. Gaina pelotari asko bekuitzu oso momentu batez, kirol bat edo bestia aukeratu behar hori. Hori aukeraketa hori nola eman zen, ero? Bai, nahi futbolare asko gustatzen zitzaiten, eta 12 urte arte futbolen ibili nintzen, baina ja momentu bat iritsi izan, bitako bat aukeratu behar nula ez, eta bueno, pelota azkenen betian godolen eman dut, eta bueno, berarekin un ikasketak eta pelotan zentratzea. Eta hortik aurrera, bai, partidu asko, astero igual 2-3 partidu, eta bueno, batzen naiz oso gaztaro zoriontsu pasan nula, ikasi, eskolan launeke bai, gero nire kuadrilla, gero partidu neuzken aparte, launekin bai ateatzen nintzen. Alde hortatik bai hori botatzez faltan, guatzen naiz 16-17 urtekin partidu jokatu, baina ia astebururo ateatzen nintzen launekin igual. Eta dena paken uste zizuen, ez? Esan nahi dut, ilasa ibiltzen zinela gauene bai, gu horitzapen hori itzait inoiz aztuko, ez? Eta gero ia pixka sartzeza dinamika baten, pixka aldatu ikia, ez? Eta oso horitzapen politia euskat nire gaztarogok. Denborak arrazoia emundotze, aukeraketa ona. Bai, ez kejatzen, justu nabil bai. Eta bueno, lehen pausoak aipatu dituzu, eta beste kirol batzuetan bakigu, kategoria zigotzen joaten zara, lehen taldera iritsi arte, edo horrela. Baina pelotan nola lortzen du pelotari batek, enpresa baten deia, zure kasuan Aspen deia, nola lortu zenuen edo nondik dator dei hori? Bueno, nirekin lehenengo aldiz 14 urten euskararelok hola kontaktatu zuen, baina benetan 14-tik 16 urte arteo nire erabili nintzen. Da gero ja bai 16 urtetik aurrera, ja hasi nintzen prestaketa fisikoare bai justo liokin egiten, tarteka jokin etxanizekin entrenatzen. Eta gero ja hoxe, txapelketa jokatzen zoaz, gehien bat asko pentsatu gabe, profesional eta iritsi edo ez, nire helburu ezan txapelketa bitan maiek onena eman, da pixkanaka ikusi nunen nire bai irabazten nijoala, afizionatu honelan kontra jokatzen, tarteka irabazten, ikustezu aukerak ikotxezula horrea iristeko ez. Baina inolare obsesionatuta eta gauzek naturalki eman zien, da asko disfrutatu nun urte bietaz. Eta hor heldu zen Asperen deia eta zuk ezetik ez? Galaxe, neuken kezka pixkat ez. Ze 18 urte neuzken eta pelotari osonak ikusten ditun, oso indartxuk, eta ni bandik ume bat nintzen ez, 18 urtekin azkenen ume bat zea. Eta hasieran enpresak bai izate izu, zainduko zaituela, kombinaziotan da, baina gehoia kontatzea behin iristezeanen, da pixka maila hona ematen nahi batzea, azkenen estuturein nik ezaitue, eta esan oso denbo gutxi hasi nintzen partidu haundi jokatzen, partidu oso exigente jokatzen, eta lehenengo pare bat urte bai izan zen pixka leku egiteko, eta lehenengo pare bat urte hola izan ziren, baina esan nahiko azkar jarri nintzen hor goran, eta gaztetatik momentu oso politia bizitu dut. Eta zergaitik Aspe eta ez beste enpresa, edo nola ikusten duzu gaur egun Aspe eta Baikoren arteko lehiakortasun hori? Ez dut, azken finen pelotan nire ustez da, momentu baten edo besten, zeinek kontaktatzen zukin, nekin 16 urte nitula Baikoke kontaktatu zu, baina nik Aspekin hitzen mandan egon, eta nekin ondo portatu ziren da orduan, pentsatu nuen, behaiek jo negana lehenengo, eta behaiekin gehatuko naiz ez. Eta esate izuten, Baiko eta Aspen lehiakortasuna azkenen zuen presa baten zaude, eta azken finen jende horrekin zaude, azken finen ni 8 urte jende asko ezautut, eta kariño handi diot ez, nekin dagoen jendei. Baina gero kirola naiz Aspeo Baikokoa izan oso individuala da, eta zuk zure behiatzei jozu, eta nik azken finen eliminatzen nahunen pelotari batek edo bikote batek edo pena aukitzen ni eliminatu naizelako ez, ez Aspeko bikote bat eliminatu belako azkenen bakoitzak hemen berea behar du, eta hola funtzionatu pixkat. Oine jarraian gureko neuke aipatu zure takoen diseinu hori ez, asko esaten dute ez die tako oso perfekzionistak edo zure berezitasuna daukie zure takoek bai, besteekin alderatuta, zer bilatzen duzu tako estilo horrekin edo definitu pixka bat nolakoak dien zure takoak? Takok die baitare momentu finko baten mina nun daukezune bai ez, eta ze puntu esku, ze puntu babestu nahizune bai. Eta normalen 3 tako ibiltze ditut, azpintako riojanoa edo ibiltze deu, non pixkat lodixogoa da, eta goran tako finxogok ibiltze ditut ez. Baina adibidez, aurten lauterdin txapelketan
ibilituten takok jaztitea balio, erabat aldatu behar dauzket, esku neukinun arazo horrengatik ez. Eta pelotarien tako gola die ez, urten zehar demo guztien aldaketa gaude, erabatea edo bestea, eta bueno, azken finean tako guztiak ezberdinak da bakoitzak behantzako onak dienak bilatu behar dauzke. Lehen aipatu duzu nola iraganean ez, zenbat diru apostatzen zen mundu honetan. Pelota eta apustuak tamalez oso orionez betidanik lotuta egon diren bi gauza izen die, nola ikusten duzu gai hau, nahiko polemikoa da batzuntzat ez? Bai, azken finean, gaur egun esango nuke apustun asuntoa gizarten daun gauz bat dala, eta pelota bai izan da, nik uste gaina Euskaldunok beti euki deula gauz baten edo beste, beti apustu ikeito, hau beste, eta iruditzen zait adibidez, badula bere xarma frontoia etorri, trabotxo bat hartu, eta igual apustutxo batin partidu zehatuz, ez? Baina ja sartze zean, igual gaur egun dinamika desentea dau, igual frontoitik kanpoko makinatan edo, apustu ni hori kontuatzen naiz, igual gauen atatzen naizen launekin da, igual jende desente torte zaizu eta esate izu, gaur galdu indit iregatik, o irabaz indit, o kontuatzen zea, jendeek desentek apostatzeula, ez? Eta nahi gehiago gustatzen zait, igual lehen bezala, ez? Bakarrik frontoien apostatu nahi dizunak, igual frontoia etorri eta hemen jokatu, ez? Diru pixka bat, baina baita ere erotu gabe, ez da. 2020an, hor COVID-aren mundu horretan murgilduta geundela, baikokoek greba deitu zuten ez, eta hor izan zen iskanbila kontratu berritzeak, edota pelotarien eskubideak aldarrikatzeko asmoz, hainbat pelotari enpresatik kanpo gelditu ziren, eta hor azpeko pelotaria den altuna agertu zen, eskurdiaren laguntzaz, eta gu jakin nahiko genuke zer dela eta zure aldarrikapen hori, zer dela eta eman zenuen zure indar hori zure kidekiko, eta asoziazio hori nondik sortu zen eta zertarako. Bai, gehien bat, asoziazioan asuntoa edo, ja bazebilen, hortik enotxa bazebilen, ez? Nahi genula zerbait ino, baina, guk egia esan, enpresan ikuste genuen momentu bat, hoi baino askoz lehenagotik ikuste genuen, egoera getzula ondo bukatuko, eta saiatze ginen, igual gure nagusiki kontaktatu, eta esaten zerbaitin beharra zeola, baina iruditzen zitzaien behaiei, soluzionatuko zala, ez? Baina guk azken finean beste aldetik ere pelotarik esaten ziguen, azken finean batzu baikoko zio, baina launeke bai. Eta egoera etzeola ondo, eta ja lertu intzan momentu baten, ez? Eta ja ikusi genuen zerbaitin beharra zeola, eta nahi hori iruditu zitzaiten. Joseba deitu nion, Joseba ere bai iruditu zitzaion ondo, eta saiatu ginen, hoixe. Igual modu getzien momentu hortan honenak izan korrika eta presaka ingenulako dena, larun batetik astelena izan zen, baina nahi genuen pixka desataskatu asuntoa, eta gure intentzio honenak egin genuen, da nik uste geroare bai ondo etorrian gauz badala, zegoen diken asoziazio horrek segitzeu, elkartzega, desentetan elkartzega gaina, pelotarion arten, enpresakin bai, eta pelotarik barrun gaudenak bakigu gauz desente ari gala lortzen, non pelotarin eskubidek eta urten zehar pelotan emateien gauzek pixkanak aldatzen jo nahi deun, eta alde hortatik kontentu gaude. Eta momentu horretan, pelota zale asko ikusi zuten, pelotak ahultasun bat zuela, edo pelota agian arrisku batean sartu zitekeela. Gaur egun nola ikusten duzu pelota, edo pelota mundu hau nola doa, edo nora joan daiteke? Nire ustez, momentu hortan, pixka bat hanka sartu zen baita ere, nire ustez argi duki behar da pelota mundun enpresatan zeinek agintzeuen, enpresariok agintzeuela, baina argi duki behar da pelotari gabe ez daula ezer ez. Eta pelotari gabe ez dau espektakuloik, jendea ez da etortzen, ez dau diruik, eta lehenengo garrantzitsua da nire ustez pelotarik lan bandintza eta pelotarik guztua hotea ez da. Eta pixka bat hortik gantzi joazten ez, eta gaina guk ikuste genuen hori. Gure enpresan zion egoera besteekin konparatuta etzan berdine. Eta behaiek eskatzen zuena zen azken finen, egoera antzekoa eukitzea ez da. Eta nire ustez hori da pixkat ez. Nire ustez beste kirol batzutatik konparatuta nik uste pelotari iri bai entzun inbertzaiola, kirolari guztiri, baina kasu honetan pelotari iri bai entzun inbertzaiola, eta egozin enpresatan bezala, pelotari guztua balin badaude bai egunerokotasunen, bai behaien baldintzakin, emaitzak hobegok izango ie, jende askoz gehiago etorrikoa.
eta dena bat da azkenen ez, eta bueno, nire ustez alde hortatik guain hobeto haide funtzionatzen eta hoxe, nire ustez ez deurrela jatu behar eta hola segi. Horrekin geratuko gara, ez? Pelota demostratzen auspoakin. Oine greba garai hortan, kontratu gabe geratu zen beste pelotari bat, Unai Laso bera izan zen. Gaur egun danonagotan dagoen pelotari bada, iaz izan zen jokatu zenuten finala lauterdikoa. Nola ikuste duzu aurkari gisa, Unai? Jode, oso aurkari gogorra ez, pelotari oso ona da. Eta gaina pelota mundu nire ustez bai ekarri baitare beak azkenen afizio bat gehiago, behai asko apoiatzei ona. Eta pelotari oso ona da, ez oso gorra da bere kontra jokatzea, baina bueno, ni beti pozik ez. Azken finean asko borrokatu pertsona bada horregoteko eta azken finean bere kontrako partiduk beti die zaiek, baina aldi beren polite jokatzeko, eta orduan da maila hobeto ez, eta seguro atxalde oso ona bizitzetula beak, eta bueno, tarteka guke bizitze batzuk kontentu. Oso ondo. Beste pelotari bat beti aipatu izan duzuna, Ekaitz Salarregi, nola ez? Amezketarra izateaz gain, zer gustatu zaizu hainbeste bere jokuangan, edo zergatik aipatu izan duzu beti idolotzat pilota munduan? Bai, azken finean gauza asko daude, ni adibidez txikien itzela, bere guaingo, bueno, bere neskakin Ainarakin oso gazte hasi izan, eta bere neskak zaintzen zigun nahi eta nire arrebai txiki ginela ez, eta urte desente ibili ginela, eta ni guatzen naiz, beha ikuste batzutan Ainarakin etortzen nintzen, eta azken finean eltzako herrin pelotari bat eukitzak istona zan ez. Eta bueno, gero nire pixkat azitzen juna izena ala, beak ingota erlazio gehiago, eta beti egunerokotasunen astero beti kalentopatutagon edo bestela beti mezu bialtzezki izen buzuna, gauz bat edo bestea, azkenen babesa handi emateit, eta beti bere aholkuk eta bueno, azkenen nire pelota ibilbide launtza egiten beste pertsona bada eta horretik da baita ere pertsona berezia. Eta pelotatik kanpo guztiz ez, baina pelotatik kanpo, ni gustatuko litzaidake jakita nola den pelotari baten egunerokotasuna, ez? Nola da Jokin Altunaren egunerokotasuna, egiten du Jokinek? Bueno, egunerokotasunen beti dauzkezu entrenamentuk, batzutan eukitzetut entrenamentuk hemen frontoien, beste batzutan eukitzetut fisikok, nire prestatzaia Iruñakoa da eta orduan behakin gehatze gali izartzan, da igual azten bitan behakin entrenatzet eta gero aparte bialtzeko igual lana ez, beste nunbait itxeko. Eta egunerokotasunen azkenen debolirre bai eukitze deu, baina askotan kontuatzen eta azten zehar dare bai, demo nahiko azkar pasatzen zaizu, ze adibidez masajista joan behazu leku batea, alde batea edo bestea joan behazu, eta hortaz aparte fisiota, gero baitare azken finen lehen etxen bizi nintzen, baina guain adibidez ja 24 urtekin etxetik atean nintzen, eta kontuatzen zea, guain igual denbo azkarsego pasatzen zaizula ez, igual konprain, afari prestatu, holako gauzekin dare ez, eta bueno, egi esan bauken netzako denboare, baina astea errex betetzet, kasu honetan gaur adibidez aukerak eta Tolosan dakeu eta gertu, baina batzutan igual Iruñan edo, o Bilbon, junda etorritik eta itxen entrenatuta bat eta beste, unen zehar denboare bai azkar pasatzen zaizu ez, eta bueno, egi esan bizi harra da, gustatzen zaitena, pelotatik bizitza gauze harra da, eta bueno, aparte zenbat laun indituten ez, ibilbide guztin da horrekin gatzen naiz. Eta barkatu baina eta pelotako burbuiatik kanpo egun libre batean adibidez zer gustatatu itxia? Adibidez igande honetan adibidez, goizen paseo bat emanun lasai, eta gero adibidez nireetakokin da gauz batzukin ditun, bazkaldunun familiekin, da atxalden igande goizen laune bialdu nien mezu bat, gehatuko ginen edo, eta igande atxalden kodarriako gehatu ginen, lasai egon ginen, igual kartetan partidatxoa jokatu genuen, da gero igual afalduz futbola ikusi genuen, ez? Hoxe, gustatzen zaiteun... Ez, gustatzen zait, futbola ikusteari asko gustatzen zaigu, eta egizan hoxe. Tartea tenen, saiatzen ez launekin dagoten. Eta oina aipatu dituzu familia, lagunak, nola ikusten zaituzte lagunek, esaten dizute lagunek? Arro daude Jokin Altunataz? Arro daudena ez dakit doi behik esan babe, baina asko animatzen hauea, beti asko zeitzeite alde batea eta bestea. Eta launek bai, nire ustez launek bai, ni nolakoa nahi zen baki eta ikustetena da behaiek oso ondo ulertzen haueala, eta egizaten nahi batzue, behakin haunen oso gutxitan itzeite du pelotaz, ze azken finen
asko gustatzen pelota, baina momentu egiten bai deskonektatzea gustatu zait. Eta behaiek oso ondo ulertzen hau eta oso komodo sentitzen naiz behakin ez. Azken finean, kuadrian zaudenen, beti bezala, azkenen txikitatik ez zautzezea. Ni Joki naiz, nire laun batena, Itzerik, David, Josu, denak txikitatik ez zautzea launegea eta esan bai ateatzea pixkat burbuja hortatik ez. Frontoira gonbidatzen dituzu? Batzutan bai, edo beste bat. Notatzeia frontoian? Bai, frontoien esan asko etortzeie eta bai notatzeie ez. Igual binakak onda baino lauterdikok eta txapelketa motxa hoietatak gehiago etortzeie. Baina, bueno, asko babesten hau eta laun eta familie netzako oso garrantzitsu dira. Motivazio extra, Bai, Jokin jada igual esan genezake zarela debutatu berri duen pilotari hori. Nola eraman duzu zein irabazten duzu momentuan edo galdu, psikologikoki nola kudeatzen dituzu emozio horrek, suposatzen dut denbora aurrera pasala ikasten zoazela emozio horrek kontrolatzen bai, ez? Bai, eta esan alde handie notatzen eta ziran irabazitakon beti da polite, baina galdutakon beti aukitze dugu pertzepzioa badala irabazi oso pozik, galdu oso triste, ez? Horrek nik uste gaurren gaina telebistan dare mezu hori emateala, ez? Irabazteuna, jartzea leku baten, da galdutakoa ez da existitzen, ez? Eta nik uste txikitatiken deno goazela, hoi nahi gabere hoi barneratu itxezu, ez? Eta azken finean, guain ez dut hola bizitzen, ez? Azken finean ikizun lan guzti hor dago, eta golpeita buelta errexago emateiet guain klik azkarrago itet, egun bat pare bat egun igual tristexego, baina azken finean hau urte guztiko lana da, momentu puntual batzutan obotu atatzen zaizu, gezkixo bat atatzen zaizu, baina ezin dezuen baita ere konstante emozioki gora eta bera, eta saiatzen naiz nire lanez zentratu, txapelketa bat datorrenen seitun txapelketa horta zentratu, egunerokotasunez zentratu, eta askoz gehiago disfrutatzen baina egunerokotasun ere bai hola. Aholku horrekin gaiatuko gare. Bai. Eta bueno, porrotak bai, baina garaipena nola ospatzen dituzu. Ikusi genuen beste egunean lagunek aurrezku berezi bat izuzutela. Bai. Hor bidaiatu zuen Twitterren bideoa. Bai, bideo horrek nik uste Euskal Herriari buelta bandiola eta jende asko horren biatu ere, eta gaina esan ziten lagunek larun baten parrandatea zien herri baten, eta muti horri, pixka gasi lurrean izan muti horri jendea etortu zitzaiola, ezautu jezuela. Da bueno, azken finean, bida, lehen galdu irun, baina bai bizitu genuen beste egun oso polit bat bezala bai bizitu genuela, gero afarino bai festa politia hontzan. Eta nik uste, nik guain ikuste jute egun horiek, non hemendik urte batzuta esangoten, ze privilegiatu egun horiek bizitzatik, ez? Egun horiek azkenen ez die bueltatuko. Eta orduan gogatuko naiz, bate dira zinun besten galdu, baina gero bizitutako idena hor gehatzea, ez? Eta nire launeke bai, nik uste hortaz kostinte gela eta horretik, asko jai hartzeu igual astelena eta oso eskertutan hau, ez? Ze igandetan die finalak, astelenetan denak lana ukitzeu, eta egizan oso eskertuta. Ez da makala hori, horrelako lagunak ukitzea. Eta azkenik, ja elkarrizketarekin amaitzeko, zer eskatuko zeniok 2022-2023 denboraldi honi? Lehenengo minik ez hartzea, eta gero gehien ilusio egitena da, egunero hobea izatea, ez? Eta hortan saiatuko naiz, egunero entrenatu, egunero hobea izaten saiatu, eta bueno, gero azken finean urten zehar 3 txapelketa jokatzen jezu, 3 txapelketa hoitan gauze batzutan ondatzen zizkizu, suerteare behazu, baina nik uste minigabe eta joku puntu honen bana aukerak okiko jutela, eta helburu hori da, ez? 26 urte oske eta hobetzen jutea, eta azkenen horrek ematezkizu emaitzak eta hortan saiatuko da. Txapelaren bat ez duzu buruan? Txapelak esate izutena, baki txapelak iristeko nire lana ondo inbarra auketela, eta ez dut gehiagi poitzatzen txapelatan, bai noski irabazik nahi ditutela txapelak, azkenen ilusio handi da eta poza handi ematen izu txapela irabaztek. Horrea iristeko bakizu aurretik lan asko daula, ez? Eta guai behintzat hor zentratzea tokatzea, txapelak irabazik juten ene bailen horretik izan da eta hortan saitu behar dugu. Eta orain galdera laburrekin ekingo diogu Jokin Altunarekin. Gustuko duzun kirol bat, pelota ez dena? Futbola. Hobi bat? Launekin lasai zesago izut. Maiokoak edo bidoiokoak? Maiokoak. Hondartza edo mendia? Hondartza. Leku bat
edo mendiren bat, edo egunerokotasunetik ihes egiteko. Minata, Aralarrea. Idolo edo referente bat, Juan Martínez de Irujo. ohitura bat, Ohitura partio horretik, ez dakit, partio horretik Izebanda taberna jutea, salda bat hartzea. Eharra hori. Bai, Eta justo. frontoi bat, Gasteiz, Gogeta, pelotari bat, gaur egungoa edo ja erretiratua dagoena. Irujo. Lujo. Binakakoa jolastuko bazendu, atxelaria zein. Baina era susta, Rezusta. Eta gantxoa edo dejaba. gantxoa. Irabazitako txapel bat, zure gustukoena. Aimar Olaizola kontra banakakoa. Etorkizunean botillero bai. Igual, a ber, batek esan ezkeo bai. Abesti bat, 10 urte kartzelan, EH Sukarra. pelotariak parrandazaleak dira. Bai, batzuk bai. Maskotarik bai ala ez. Ez. Eta sekula ahaztuko ez duzun norgehiagoka bat, Iñaki Artolan kontra afizionatuen itzela Bergaran jokatu nuna 22 irabazi ziten behar. ba, ona hori. Eta bueno, azkenengo galdera, nor gustatuko litzaizuk hemen Izerdi Patxetanen hurrengo gonbidatua izatea? Urrengo gonbidatua Erik Jaka. Vale? Eskerrik asko. Zuei, perfecto. Guregatik hau izen da dana, sorteriko bonena Binakako txapelketan eta datorrenari seguro, eta hori, mila esker guretako tartetxo hau hartzegatik, eta hauxe da dana, jarraitzaileok, badakizue, beti bezala, arpidetu, eman like, partekatu zuen lagunekin, eta ikusi arte. Eskerrik asko. Ontoian ikusten gehan. Oitek.